Ongi etorri Iker Manterola, Sakana Garapen Agentziako gerentea. Mil esker, gomiatzeagatik. Bai, eta ongi etorri Joseba Garmendia, sakandarra izandakoa, erdi sakandarra, ze txarrin zerbait badaukazu hortik, aidetasuna, urretxun bizizara orain, baino sakanako garapenari begira egon izan zara denbora luzean, ezta? Bai, kaixo, eta eskerrik asko gonbiteagatik. Nik esaten du genetikoak sakaniko lan naizela, azken batean nire gurasoak bertakoa direlako. Eta gero, lotura izan dut, bertan 19 urte egon naizelako bizitzen, eta sakanako garapen esperientziaren sorreran eta eraikuntzan egon naizelako. Ongi etorri, geltokira, Iruñeko geltoki zahar honetara, garai batean Burundesan etorriko ginateke onutza, eta geltokiak izaten dira, joan etorrian dabilen jendearen topaleku, atxeden edo geldiune, eta horrek aukera ematen du beti gogoetarako, solasaldirako, zenbat solasaldi edo gogoeta ezote diren eman Iruñako geltoki zahar honetan, eta gu gogoetak egin nahi ditugunez ere, jasangarritasunaz asko hitz egiten da gizarte justuago bat eraikitzearen beharra, iraunkortasunaz, kontzeptu asko daude gure gizartearen norabidea markatu nahi dugunean, eta bide horretan sakanan behintzat lanean gabiltza eta aritu gara, garapen perspektiba horretan kokatu gara, eta horretaz egingo dugu gogoeta. Baina gogoeta gustatzen zaizkigu, esperientzia zehatzei begira egitea. Eta sakanan bada herri txiki bat, bakaiku, ez dakit txiki den, gizan neurriko herri bat esango dugu, eta bertan egitasmo interesgarri bat planteatzen digute. Seguraski egitasmo horri begira gogoeta zabaldu dezakegula. Ze iruditzen zaizue hau ezagutuz, pixka bat sakana ezagutarazten baldin badugu. Ados, erabat. Aurre. Denda herrikan zegoen denda bat urte luzetan irikita egon zena, eta erabaki zuen ixtea. Jubilatzen zelako eta hori. Ni proposatu nion udaletxeai nola itxi behar nuen ni denda, aber ze egin behar zuten, ze nahi zuten egitea. Orduan erabaki zuten erostea bajera bat, egiteko denda bat. Eta gero hori egin ondoren, ia kooperatiba egin zuten, eta gero hori dagoen bezala orain. Hainbat aukera bilatu zituzten eta bi aukera nagusirekin geratu zen udala. Alde batetik modu kooperatiboan zabaltzea denda, eta beste alde batetik ekintzailetza pribatua edo pertsona edo talderen bati uztea denda kudeatzea. Herrian batzar bat egin zen, bi aukera horieken inguruan hitz egiteko, eta herritarrokago batez erabaki genuen gu izan behar ginela protagonista, eta modurik egokiena denda kudeatzeko zela modu kooperatiboa, ez? Zatik horrek ematen zigun, hainbat aukera, gure beharrei aurre egiteko askoz modu eraginkorrago batean. Eta horrela ireki genuen denda. Udalak denda txukundu zuen, erosi zuen lokala, konpondu, tresneria eta guzti hori erosi, eta guk kooperatiba sortu genuen, eta herritarren artean hor gabiltza pixka bat denda kudeatzen eta gure ikuspuntua ematen dendari. Tira, bakaikuko esperientzia honetara iristeko eta jendeari ulergarriago egin dakion, eskatuko dizuet pixka bat aterkia gehiago irekitzea eta aterkian arreta jartzea. Pixkat sakanako garapen agentzia, sakanako garapen plana, sakanako garapen ibilbide horren inguruan azalpenen bat behintzat ematea, ez? Tokiko garapenaz ari gara, eskualde bateko garapenaz ari gara, noiz abiatu zen eta nola ulertu behar dugu hemen emandako prozesua. Pixkat prozesu guztia azten da 2008ko krisiaren ondorioz, ez? Eta hor hainbat egoera tarteko, bai sortu zen gizarte mugimendu bat, pixkat mahai gainean jartzen zuena, ez? Eskualdeak zituen behar horiei, erantzun bat ematen, eta batez ere erantzun bateratu bat, minimoetan oinarrituta eta elkar ulermenean oinarritutako, ez? Edo horri Josuak bai pixkat gehiago komentatu dezake, ez? Pixkat hasiera horiek pixkat nundi nora izan ziren, gero azkenean, gorpuztu zena izan zen, Sakanago Garapen Agentzian eta plan estrategikoan, ez? Baina pixkat gizarte bultzado igual Josuak
Ba, ez dakite, horrela, zer denbora asko ez daukagu, zer honetaz luzei mintzan daiteke. Nik uste datu bat emateko, 2008tik eta 2012 bitartean, lareun langabetu izatetik pasatzen gara 2000 langabetu izatera. Langabezi tasa 6tik 23ra gutxi gobera pasatzen da. Eta egoera horren aurrean badago erantzun sozial bat, bai sindikatuek eta bai abian sakanan bizi eta lan elkarteak sortu zuena, baina 2011an ematen da urrats bat, eta urrats hori egiten du abianek, egiten du hausnarketa bat, eta esaten du oso ondo dago Nafarro gobernuari soluzioak eskatzea, baina guk ere zerbait egin behar dugu. Eta orduan osatzen da larrialdi maila edo krisi maila deitutakoa, hor eragile politiko, instituzionalak, sozialak, sindikalak eta enpresariak bildu egiten dira, eta hor 2011aren udazkenean iristen gara akordio batetara, eta akordio horretan bide horri bat definitzen da, 6 puntukin, 6 urratsekin, eta 2012 eta 2014 bitarte horretan, bintzat sakanari zegozkion egitekoak gauzatu egin ziren, eta hor garapenerako arkitektura bat osatu egiten da. Lehenik eta behin sortzen da sakantzen sarea, eta hori lotuta dago bakaikoko esperientziarekin zehazken batean da ekintzaletasun soziala edo komunitaria bultzatzeko tresna bat izan zen bere garaian. Gero urrenik sakanako garapen agentzia sortu egiten da, sortzen da sakanako behatoki sozioekonomikoa, sortzen da Utzugane garapen zentrua. Garapen zentrua, eta bildu egiten diren eragile ezberdinak, eta behatokiak erabakitzen du plan estrategikoaren hausnarketa abiatzea, horrek irauten du 2014ko udalara arte, eta hor definitzen dira bai industrian, elikadura sektorearen, turismoan eta energian, 160 ekintza posible, eta hor definitzen da pixka bat garapen estrategia bat malgua, baina pixka bat definitutuena azkeneko urteetan egin den lan oparua. Eta batez ere oinarriak jartzen dira, urrengo hausnarketak, egindako ekintza horien balorazio egitea, ez? Pixka niretzako garrantzitsuna hoi da, ez? Oinarri horiek ezartzen dira ondoreneko gauzapen guzitarako. Interesgarria da hor, Joseba sakantzen sarea aipatzen duzunean eta tokiko garapenean tokikoek egin beharreko gogoeta saretzea eta hartu beharreko erabaki horien garrantzia pixkat bakaikura gatozen berriro ere, bere txikitasunetik, esan nahi dut, eta ez txiki kontzeptu txar bat bezala. Sakanan industriaren beharra oso agerikoa da, herri handi edo txikitxoak osatzen dute eremu hori, eta bakaiku txiki hoietako bat dugu. Eta oso interesgarria da justo nola detektatzen den beharra, industria bat garatzearenatik haratago edo lanpostuak sortzearenetik haratago, denda txiki batek ze garrantzia hartzen duen. Hain garrantzitsua da, tokiko garapenean, adibidez, bakaiku bezalako edo Arroazu bezalako herri batean, denda txiki bat edukitzea? Iraunkortasuna zaiganean, giza komunitate horrek behar batzu ditu. Eta horiek bermatzen ez dian heinean, hor gabezia nabarmen bat, batez ere garapenean atzera pausoak eman ditzazkezulako, eta hor, batez ere denda bat ez da denda soil bat. Hiriburu baten denda bada, zu janari erostea juten zen gune bat. Eta listo. Herri baten aldiz da, elkartzegune bat da, eta hortaz aparte beste hainbat, nolabait komunitatea kohesionatzeko beste elementu goietako bat da. Eta komertzioak orokorrean dauka berebiziko garantzia kohesio hortan, eta janari denda batek da oinarrizko elementutako bat. Eta guk zentzu hortan ikusten dugu, eta hau ere, hau denda eta taberna. Bi elementu horiek izaten dira herrietan, batez ere herriari bizigarritasuna, bizikalitatea eta kohesioa ematen dioten bi espazio nagusi. Ostatuen garrantzia, eta hau ez da gaurko gauza bat. Sakanan, herri txiki askok, ostatu baten inguruan egin dute bere garapena. Ostatuak zirelako, denda, zirelako aterpetxe, kanpotik zetorrenaren dako, eta horrek ekonomia bat mugitzen zutelako. Hau labur esan da, oso interesgarria da, Joseba,
ariketa pribatu bat dela, azkenean denda bat, negozio bat da, edo horrela ulertzen da, ez? Baina nola identifikatzen du herri batek, hau dela instituzioak, tokiko instituzioak soluzionatu behar den gauza bat, eta ez eremu pribatutik soluzionatu behar dena. Bueno, azken batean, herri txikiek bizi duten fenomenotako bat da despopulazioarena, eta azken batean, eta gero baita ere, herri bizitza galtzea eta jarduera soziala dinamismo hori galtzea. Eta ez da leku bakarra, Basaburuan ere antzeko esperientziak egon dira, non eta herritxoek erabaki dute, beharra dutela denda baten premia daukatela, eta batzutan egin daiteke modu komunitarian, beste batzuk modu publikoan, eta beste batzuk, inkluso udaletxetik sustatuta, norbaitek hartu dezan, eta era autonomoan hartu dezan. Baina azkenean proiektu herrikoiak dira, formula juridikoa izan da bat edo bestea, eta azkenean herri baten beharrari lotzen zaio. Zentzu horretan, aurrera egiteko, beste bideotxo batera joango gara, baina elemento bat oso interesgarria gero hartuko duguna, eta da, ekintzailetza hori nola modu kooperatiboan egitea erabakitzen duen herriak, ez? Eta uste dut lotura daukala zuk esandakoarekin egin zitekeen proiektu pribatu bat, eta kasu honetan proiektu kooperatibo bat egiteko hausnarketa sortzen da, parte hartze prozeso baten ondorioz. Goazen pixkat gehiago ezagutzea proiektua. Denda, da herriko denda txiki bat, denetarik saltzen dugu, bai detergente eta txokolate eta odazoko edozein produktu seko, eta baita ere produktu freskoa. Fruta, barazkia eta lakteoak eta denetarik, ez. Gu garrantzia berezia ematen diogu bertako ekoizleen produktuei. Eta saiatzen gara hori bultzatzen eta dendan izaten alik eta produktu gehiena bertako ekoizleena. Eta inguruneko ekoizlekin ere lan egiten dugu gehien bat hori ez, komertzio justua bultzatzeko eta baita ere harreman zuzen horretan harreman egokiak izateko ekoizleekin eta beraien lana balorean jartzeko eta hori, beraien lana bultzatzeko. Eta beste behin ikusten duguna da, behar zehatz bati erantzunez, perspektiba orokortzen dela, eta beste behar batzuk detektatzeko edo beste behar batzuei begira jartzeko erabakiak hartzen direla. Hemen hitz egiten da, bertako produktuak erabiltzearen garrantziaz, ez? Hain zuzen ere, hitz egin dugu, elikadura zela sakanako garapen estrategia horretan ardatzetariko bat, eta hemen elkar uztartzen dira, ez? Herri batek aurrera egiteko beharra, bertako elikadura eta beraien beharrak asetzea. Potentzialidade horrek ematen du perspektiba asko zabaltzeko aukera, ez? Bai, alde batetik hori da herritarren parte-hartzearekin egindako ekimen guztitan tarten egongo zen ekoizleren bat. Eta orduan hori da pixkat ez behar guztiak, ez, zuk esan duzun bezala, osotasunean ulertzeko mekanismo oso garrantzitsu, ez. Eta gero, batez ere, bide horretan pausuak ematen juteko. Beti ere, proiektuaren, ez, bideragarritasuna kontutan hartuta, eta beti ere, bintzat, norabide horretan, ez, deskantsurik gabe, baina pixkana juteko. Nik bai gauza komentatu nahi nun, baita ere ulertzeko nola iritsi geran kooperatiba izatera, eta zuk komentatu zuen horretan, sakanako plan estrategiko egin zenean, eskualde mailako zerbait oso orokorra zen, baina guk hor bai herri esaten genien eskema berdinean. Hau orokortasun bada, saiatzen da denon beharrak bateratzen, baina gero norberak beretik ere egin behar du. Orduan, egin zenean hor, hausnarketa bat plan estrategikoa nundik norazi joan, eta hor erdibidean egin genuen olako hausnarketa txiki bat, hor gure planteamendutakoa zen, herrietan egintzazue noruntz jun nahi dezuten. Eta hortatikan, jungo geha sortzen osotasun hori, beti gorako dinamika horiek indartu nahi egitun. Eta bakaiku, kasualitatez esango dugu, izan zen herri horietako bat. Egin zuena, bere estrategia propioa. Herritar, eta izan zen eredugarria, herriko, ez dakit euneko 80 edo parte hartze izan zen, izugarria. Herri guztia parte hartu zuen. Horrek berak kohesionatu zuen herri alde batetikan, eta gero bestatikan olako proiektuak eraikitzeko oinarriak ezarrez dituzten, ez? Eta hor gero da esan da, gero aukera ezberdin pila daude, udalak eraikina egin norbaiti utzi edo, ez? Aukera ezberdina, baina hoien artean ikusten zutena, eta batez ere herrian egintzen hausnarketa zen, hau da, oain momentuan daukagun behar bat, aurrera begira, behar gehiago egongo dira, nola eman dizugu ekimen honi, potentzialitatea,
aurrera etorri daitezken beste behar horientzako ere tresna bilakatu da. Eta hor, ez egitura kooperatiboak erabateko zentzua zeukan, ez? Orduan egin zuten apustua behar jakin bati erantzun, baino ateak ireki etorkitzuneko beste gai batzuei, ez? Gaina, ni bi gauza gehituko nituzke. Alde batetik azkenean bultzada kooperatiboa hori ez da txikian bakarrik ematen sakanan, baizik eta sakanan 2012tik aurrera uste, eta ikuso lehenago, enpresa batzuk itxi egiten dira, industriako enpresa batzuk tailer txikia dira, beste batzuk tailer handia dira, eta hor saiakerak egiten dira, eta batzuk lortzen dute itxitako enpresa berreskuratzea, kooperatibaren langileen, lehengo langilek jabegoa hartuta, erosita, horre esfortzu bat egin eta bar. Sakanako enpresa hundiena uste dana momentu honetan Sonsondegi 49% langileen esku dago. Inasa Irurtzunen itxitzenean ere, egontza saiakera bat baita ere kooperatibismoaren bitartez edo irten bidea edo bideragarritasuna emateko. Eta orduan hori da bat. Eta gero bigarrena da, eta niretzako oso garrantzitsua da, eta da ardurak partekatzeko eta bere gain hartzeko sareen osaketa. Eta orduan, pasatu gera mentalidade batetik, baileran, non esaten zen, hau Nafar gobernuaren eskuduntza da, garapen ekonomikoa ez da udaletxen eskuduntza, baizik eta Nafar gobernuaren eskuduntza da, eta orduan berak konpondu behar du. Hortikan pasatu gara egoera batetara, non eta sakanako eragileek honen ardura hartuko duten, eta orduan horretarako mankomunitateak sortzen du sakanako garapen agentzia. Hemengo, eta lan egiten du, hemengo enpresariekin, sindikatuak ere pixka bat alineatuta daude, lorrokatuta daude planteamendu horrekin, eta horreta bat. Gero, sakanako garapen agentziak egiten du beste urrats bat, eta da, udaletxeek ere izan zaitezkete garapena sustatzeko eragile aktiboak. Zuek ere herrietan gauzak egin dezazkezute. Orduan, ekintzaletasun sistema hori zabaldu egiten da. Eta bakaiko aratago dijoa, eta esaten du, ez bakarrik udaletxea, herritarrek oso errez daukagu, udaletxeak egin dezala, eta udaletxeak egin dezala. Eta orduan, sortzen du beste sare bat, dala kooperatiba forma bat, aitzaki ezenetekena denda bat, baina aukera ematen dila beste gauza batzuei ere irten bidea emateko. Horrelako esperientziak egon dira baita ere Arbizun, Lizarragan ere bai mikrosare elektrikoarekin, eta badaude esperientzia batzuk neurri batetan, naiz eta sakantzen sareak ez dakit aitzindari lana egin eta ez oso ondo atera, ze horrek iraun zuena, baina uste dut hazi hori beste leku ezberdinetan loratzen hasi dela. Eta hori lotuko genuke hain erabilia den burujabetza ariketarekin, ez? Alegia, ez alda hori gero eta burujabetza gehiago eukitzeko aukera ematen digun praxi bat. Eta hontan bezala beste bat proiekturekin, ez? Horra ez baita ere, ez lehen sektoreari tresnak emateko orduan, baita ere sakanan, esatenguna, bakaiko horrok ez da zerbait aparte atera dana, baizikan, eta norabide batean dijoan, eta beste hainbat proiekturekin batera dijoan, ez? Eta Kalaska ere hor kokatu beharko genuke, ez? Udaletatik edo instituzio publikotik nolabait sustatuta, bideratuta, baina kasu Kalaskaren kasuan ekoizleekin, ez? Pixkat eskema berdinoi da beste arloetan ere pixkat replikatzeko ikusten da, ez? Eredu baten aldeko... Edo Lizarraga autonomiko saria, Lizarragako argiteri publikoa ja ez dute ordaintzen iberdulari edo dakin hori. Hori da bat, eta gero beste adibidez Dinamide zentro teknologikoa Irurtzunen dagoena, azken batean begira dago ez bakarri, baina sortzen da horrela enpresa industrialetako beharrei, azken batean datozen berrikuntza teknologikoei egokitu ahal izateko eta aurreratzeko datozen eraldaketa guztiei. Orduan neurri batetan, badago horre azkenean bultzada endogeno bat, eta horrek eskatzen du eragileen implikazio areagotze bat, konpromiso bat hartzea, eta neurri batetan elkarlanean egitea aldenean, eta beste batzutan, berriz ere bueltatuko gara bakaikura, aurrera egiteko, eta azkeneko bideotxo honekin, bakarrikan azpimarratzea onutza salto egin baino lehen, kooperatiba honen izaerak perspektiba nola zabaltzen duen, eta herriaren beharrak identifikatzeko
baliogarria den espazio bat nola sortzen den, honi esker. Bueno, kooperatiba eredua erabaki genuen zerelako modurik egokiena denon interesak amankomunean jartzeko, ez. Orduan kooperatibak ematen dizuen aukera da denon artean modu eraginkor batean kudeatzea, zer nahi dugun, ze interes ditugun eta hor erabakitzea denon beharrak kontutan hartuz erabakiak hartzea, ez. Gero baita ere herri kooperatiba edo herri kooperatibaren izaera ematen digu aukera ere herrian behar ditugun zerbitzu berriak hor ere kudeatzeko. Esan nahi dut momentuz eta beharra izan da lehenengoa denda bat irekitzea, baina hemendik aurrera izan daitezke herriak izan ditzake 1000 behar. Inor ez datorriko gure laguntzera, hori argi izan dugu dendarekin, eta gu geuk kudeatu behar ditugu gure beharrak, ez? Orduan, hemendik aurrera, herri kooperatibak irekitzen digu aukera, beste edozein zerbitzu, beste edozein zerbitzu, martxan jartzeko, ez? Izan daitezke komunitate energetikoa, izan daiteke telekomunikazio inguruan gure sare propio izatea, edo izan daiteke zaintza lanak egitea herrian herritarrentzat, ez? Gehien bat, subirautza horiek eta aukera guzti horiek ditugunak herri kooperatiba moduan bultzatzea. Bueno, honek ere ekartzen hau pixka bat, esperientzia asko egonda Sakanan eta Euskal Herrian, bereziki Nafarroan nik esango nuke gehien eutsi dion eremua dugula, baino herri lurrak edo komunalaren perspektiba hori izan da, ez, Iker? Bai, horrek ere baita ere ematen digu pixkat eredua parte hartze hauetan, gatazkak nola bideratu, eta batez ere, azkenen hau bai kokatu genezake, hainbat zeren arabera komunal berrien baitan, ez? Azkenean da ondare bat, ez? Ondare publiko bat izan litekena, komunitate bat eta arau batzuk. Eta azkenean pixkat honek ere hoi zehatzen du. Eta beti komunalek ere hoi izan dute helburu, Sakanan eta beste toki guztietan, ez? Herritarrek behar zituzten, behar izan horien ekoizpenerako gune bat partekatua eta komunitatearen biziraupena helburu izan duna, ez? Orduan, bai nolabaiteko lehengoko, ez? Ze horrekin pixkat lotzen du, ez? Edo lehenoko, ez? Aintzinako ohitura horiek nolabait eguneratzen ditu eta batez ere ematen du potentzialitatea aurrera begirako, ez? Etorkizun berri batzuk sortzeko. Eta Joseba, hemen hitz egiten ari ginena, hasten zarenean gabezi bati erantzuten modu kolektiboan eta bereziki hortik ateratzen diren ondorioak ardura bezala hartzen dituzunean, horrek daukan potentzialidadea ez da egoera horri mugatuko. Ez, baina horren aurrekariak baditugu, eta horrendik auzolana adibidez. Auzolana azken batean zer da, herrien dagoen behar bati modu kolektiboan erantzutea, bai? Bez, arbitzu horrendik uste praktikatzen dela. Herri txiki batzuetan ez du funtzionatzen adibidez bakarrik udaletxeak, baizik eta udaletxeak aparte dago baita ere herriko asanbladak eta herriko asanbladan hartzen dira erabaki nagusiak herri txiki batzuetan oraindik horrela funtzionatzen dute. Orduan, neurri honetan 140 kide baldin badaude, ia herri osoa dago, gehiena hor dago. Orduan, horiek aukera bat ematen du, niri formulari erreparatzea ez diote hormeste garrantzirik ematen, baizik eta zer dinamika sortzen duen, ez? Eta orduan, dinamika horrek aurrera pausoak emateko aukera emango du, baina, eta nik horre baita ere zor jokatuko nuke, kontu ze gauza batzuk herri mailan konpondu daitezke, eta baina beste batzuk behar dute beste eskala bat, eta izan daiteke edo eskualdekoa, edo inkluso probintziakoa, edo nazionala. Bai, hor garrantzitsu iruditzen zait, eskualde baten txertatzia, adibidez bakaikun egiten handien hainbat ekimen beste herrietarako ere eredugarri izaten ari eta ikasketa prozesu bat, ez? Orduan, gure aldetik beti izaten dugu, herri txiki asko eukitzeak desabantaila batzuk euki ditzazke, koordinazio aldetik eskualde mailan aritzeko, baina gero bestetik dazko 15 laborategi. Gauza berriak probatzeko eta hortikan ikasketak sortzeko, ez?
eta guretzako behintzat oso interesgarria Eta gertatzen du. herririk handiena 6.000 biztanle ditula. Osea, ez da Bai. beste munduko ezer, Bai. altsasu. Bai. Orduan, Bai, baina egia da inertzia aldaketa bat ematen dela, horrelako errealitatei erreparatuta. Zenbat aldiz ikusi dugun, ez, Europa, Nafarroako gobernuak edo beste entitate handiagoek kudeatzen duten diruaren estimuloaren menpe ematea tokiko garapena. Eta hemen antzematen dena da beste buelta bat, ez? Hori da, hemen antzematen dena da justo beste buelta bat. Zuk balin badakizu zer egin nahi duzun, erresagoa da baita ere nora joan eta zer bilatu jakitea, ez? Eta adibidez ni Arruazuko herritarra izan da eta bueno, horrelako prozesuetan murgilduta egonda guretzako hori da txip aldaketa, ez? Zer da kualitatiboki bakaikutik atera dezakeguna. Perspektiba eta paradigma aldaketa batean kokatzen gaituela eta bueno, empoderatzen gaituela neurri batean ere, baino tareak jartzen dizkigula orain arte eduki ez ditugun bezala, herritar aktiboak izatea pasatu beharra daukagula aurrera egiteko. Baina horrek azken batean bizitza proiektuak elikatzen ditu. De repente beste erronka batzuk dituzu, beste harreman batzuk sortzen dituzu, eta horrek beste arazo batzuk eta beste liskar batzuk ere sortzen dituzu, osea dena ez dalako polita, eta gatazka sortzen direlako, baina hori normala da, azken batean gizakien arteko edo taldeka ibiltzen garelako. Orduan nik uste dut zentzu horretan oso aberasgarria da eta sekulako potentzialtasuna daukala. Hori esan dezuna, niretzako oso garrantzitsua da, eta da goitik berako planteamenduak horrekin bakarrik edo funtzionatzen. Edo herrian sortzen dituzu ardura bere gain hartuko duten eragileak edo eragile sareak, edo bestela goitik esaten dudanean Iruñan diseinatzen den planteamendu bat ez du funtzionatuko, eta adibide garbiena izan zen Pirinioetako garapen plana 2008-2010 gutxi gora bera. Horrek porrota handia izan zen eta ez du funtzionatu. Biak kombinatu behar da. Osea, goitik berakoak lagundu egin behar dio berako betik gorakoa protagonismo hartzea, kontrola hartzea eta bidea markatzera. Iker, hor ikusten zaitut ja, gehigarri bat botatzeko bidea, baina sentitzen dut. Denbora mugatua daukagu eta dagoeneko burundesa atera egin behar da, eta ez palin badu garra batzen, galduko dugu, ez dakit hurrengoa noiz egongo den. Baina, bueno, nik esan dezakedana da, garapen bidean kokatzen garenean, eta bereziki herritarrok gure apostuak egiten ditugunean eta horren jabe, gure buruan horren jabe egiten garenean, noski bidea ikusten eta bidea markatzen askoz ere errestasun gehiago dauzkagula, zailtasunak zailtasun, gogoeta hauek izan daitezen, esperientzia aportatzaileak, norabide honetan gerota gehiago batzea eta irtenbide gehiago topatzea. Gure gaurko gogoetarekin hori saiatu gara, Euskal Herrian egon daitezken beste herri eta esperientzietarako adibide izan ahal izatea edo gutxienez gure esperientzia helaraztea eta horretarako zuek ezinbestekoak izan zarete. Mila esker Iker, mila esker Joseba, gaurkoan hemen egoteagatik eta hurrengo geltokira arte. Mila esker zuei, eta horren arte.